Sofia Taramona, Eskola! Arrigorriaga eta Basauri, Etxebarrik pasalarrabetzuri. Deriozondik aleioa laukiz, Urduliz Plentzia sopela gorliz, atzean utzi Portugalete eta Santurtzi. Aurrera goaz ta ez da gutxi. Aurrera goaz, baina norantza, nondik abiatzen gara arantza. Ibilbide eta helmuga argi, mapan bueltaka, buelta mapari, gaurko egunean, ta bihar jarriko dugunean, mendebaldea erdigunean. Ta zer geratzen da azkenean, furgon eta aurrera joaten denean. Petorik ez daukaten petoak, ikasle karrera luzekoak, izerdi pila, desgastatutako zapatila, konpromiso bat lekuko bila.